Grabatzen ari garen unean gaueko 11:00 minutu igaro diren honetan, Chelsea da 2025 urteko konferentzia ligako txapelduna Betisi, kasu honetan Transiski arenan, Breslavian, Polonian, 1-4 irabazi ostean. Lehen aldiz, jokatu dute Londreseko konferentzia liga, aurretik jada UEFako 8 titulu ere erdietsiak zituzten, baina hau oraindik lortu gabe zuten, oraindik ere ezpaitzuten jokatu sekula, aurten jokatu dute lehen aldiz, eta gara ikurra Londres aldera joan da. Txapelketa hasieratik favorito nabarmen xamarra zen Chelsea, eta gaurkoan finalean hori erakutsi du. Gogoratuko dugu aurreko jardunaldian, bi taldeek ligako azken jardunaldiak izan zituztela, baina jada begia norgehiagoka honetan jarria zuten nabarmen, batetik Betisek jada txapeldunen liga jokatzeko boleto guztiak agortu baitzituen azken aurreneko jardunaldian, eta honen bestez Europa Liga jokatuko zuela baieztatu zuen, eta bestetik Chelseak norgehiagoka oso garrantzitsua zuen Nottingham Foresten aurka txapeldunen liga jokatzeko, eta irabazi egin zutenez 1-1 Londresekoak txapeldunen ligan izango dira datorren urtean. Betisek berriz bana berdindu zuen Valentziaren aurka. Hori guztia kontuan izanik, Manuel Pellegrinik eta Enzo Mareskak honako 11 hauen aldeko apustua egin dute. Batetik, Pellegrinik 4-2-1 iko sistema atera du, berdeguneratu du, Adrian izan da ATP-an, atzealdean lauko lerroan Zabali jokatu du eskuinaldetik, Ricardo Rodríguezek ezkerraldetik, Bartra eta Nathan izan dira atzealdearen erdialdean, Euskarri bikoitza osatu dute Fornalsek eta Joni Cardosok, erdipuntan izan da Iskoa ze partida jokatu duen Iskoke, hori ere aipatuko dugun oski, eskuinaldetik Antoni izan da, ezkerraldetik Betisen gaurko jokalaririk onena inolako zalantzari gabe Abde, eta goian Cedric Bakambu. Chelsea berriz 4-2-1 sistemarekin irten da baita ere, baina zenbait mugimendu ere eta zenbait egokitzapen egin ditu Enzo Mareskak zelaian, eta horiek ere aipatuko ditugu. Jorgensen izan da ATP-an, atzealdean lauko lerroan Malo Gusto, baina Malo Gusto hemen Enzo asko aurreratu du, esango nuke. Cole Palmer apur bat ezkerralde horretara Maduerekerekin batera kokatu du, baina Enzo hortxe kokatu da, eta Malo Gusto Chelsea baloia ateratzen zuen uneetan barnekaldetik sartu du Mareskak, Baliaxi eta Txaloba atzealdearen erdialdean kokatu dira, Kukurelak ere ezkerraldetik jokatu du, baina esan bezala Malo Gusto hor atzealdearen erdialde horretan, edo baloia atzealdetik ateratzen zuenean Chelsea hortxe Kaizedorekin batera Euskarri bikoitzean kokatu da. Esango nuke berez hasiera batean 4-2-1 sistemarekin irteten ziren 11koak, baina Chelseak 4-1 sistemarekin jokatu duela nahiko nabarmen gaurko honetan. Hain zuzen ere, Euskarri bakar moduan Moises Caicedo izan da, Enzo Fernandez apur bat aurreratuago izan da, baina askotan ere Caicedori laguntza eta estaldura ematera jaisten zen. Erdipuntan Cole Palmer izan da, askotan ezkerralde horretara botatzen zuen jokalari ingelesak. Eskuinaldetik Pedro Neto, ezkerraldetik Madueke izan da, eta goian Nicolas Jackson. Lehenengo zatia Betisena izan da nabarmen xamar, batez ere esan dugu, partida hasi denerako Abdek jada bere lehen zertzeladak utzi dituela. Egia esan, ikeragarria izan da jokalari marrokiarrak lehenengo minututik erakutsi duen protagonismoa, implikazioa, ausardia batez ere, zelaian
mugitzen eta mugitzen ari zen lasterka egiten, baina ez hori bakarrik, taldeari nabarmen laguntzen. Eta bestalde Isco Alarcón. Orain berriro ere Luis de la Fuentek Espainiako selekzioarekin jokatzeko deitu dio jokalari andaluziarrari eta beste behin erakutsi du gaurkoan zergatik deitu dion Espainiako selekzioak hainbat denbora igaro ostean. Real Madrilen jokatu zituen azken denboraldietan, ez zituen bat ere denboraldi errazak izan, Isco Alarconek protagonismoa galdu zuen, batez ere Zidanen azkeneko urtean, Lopetegik eta Solarik ere ez zioten hainbesteko garrantziarik ematen Iskori, eta gero Sevillan probatu zuen hain zuzen ere Espainiako selekzioan hain errendimendu ona atera zuen Julen Lopetegirekin batera, baina hor ere etzen kokatu, etzen egokitu sistema horretara, jokomota horretara, eta ondorioz ez zuen bat ere igarotze arrakastatsua izan, eta gero Betisera joan zen, lehen urtean denboraldi bikaina egin zuen, baina urtengoa beste dimentsio batean egonda, esango nuke gainera, Isco izan dela nolabaitean Betis berriz ere Europan ipini duen jokalari garrantzitsuena edo jokalari erreferentea zelaian egoten diren guzti horiekin, eta benetan aipagarria Isco Alarconek gaurkoan hasieratik egin duen partida. Esan dugu hor batez ere Chelsearen aldetik malo gusto nola sartzen zuen, barnekaldetik Enzo oso aurreratua izan da, eta baloia ateratzen zuenean, atzetik irteten zenean, ikeragarri sufritu du Chelsea lehen minutu horietan. Betisek intentsitate oso altuko presioa egin du goian, batez ere esango nuke bai Antoni, bai Abde eta baita Isco ere une oro hortxe zeuden. Isco gainera lan nekaezina egin du, benetan esaten ari gara partida ikeragarria atera du Iscok, naiz eta Betisek bigarren zatian fisikoki ez dio neutsi Chelseari, lehen zatia ikusgarria izan da une oro atzealdean baloia berreskuratu behartzenean, gero zelai erdian ere erasoetako jokaldi guztietara iritsi da, eta horrek ez du esan nahi soilik Iscoren kalitatea, baizik eta Iscok taldean duen implikazioa, eta baita ere fisikoki zeinen ongi dagoen, ez? Gogoratu behar baita hor Real Madrilen eduki zuela bolada bat, nolabaitean asko kosta zitzaion berriz ere bere onenera itzultzea, jendeak askotan kritikatu ohi zuen bere forma fisiko eskasa, eta gaurkoan berriz Betisen final honetan guztiz kontrakoa erakutsi du. Lehen zatian ikeragarri sufritu du Chelsea, egia da golaren ostean, eta hor 9. minutuan iritsi da hain zuzen ere partidako lehen gola. Isco Abderi eman dio baloia, ezkerralde horretan zen Abde, eta ezkerrez eman, eta bikain gurutzatu du Jorgensenen aurrean. Partidako lehen gola izan da hori, oso garrantzitsua Betisentzat partida ongi hastea, baina gero ere utzi egin behar zitzaion, eta bigarren lehen zatian aukera batzuk izan ditu, Chelseak esan dugun bezala zalantza handiak izan ditu, gainera erasoan Cole Palmer ez da asko agertu, saiatu da hasiera batean barnekaldetik, gerora kanpoaldetik, baina arrakasta handiri gabe ez lehen zati horretan. Nicolas Jacksonek ere baloiak hartzen zituen, baina vertikaltasun hori lortzea ikeragarri kosta zaio, eta erabat desagertuta egon direnak, naiz eta baloiak iritsi zaizkien Madueke eta Pedro Neto izan dira. Biek ala biek ez dute bat ere lehen zati eraginkorra egin. Chelseak badakigu azken urteetan zenbat diru gastatu duen, baina ikusten da diru hori zelaian islatzea asko kostatzen ari zaiola. Orain esango nuke txapeldunen ligarako sailkapen honek eta UEFA Conference League irabazte honek apur bat morala igoko diela, eta Mareskari eta jokalariei apur bat proiektuan gehiago sinestaraziko diela, baina lehen zatian behintzat ez du alakorik erakutsi. Enzo Fernandez ere oso aurreratuta, Moises Caicedo esango nuke oso bakarrik, oso umezurtz sentitu dela zelai erdi horretan bera bakarrik
Chelsearen baloi ateraldietan, eta esango nuke gehiegi tematu direla erasoan lehen zatian, eta inolako eraginkortasunik gabe. Baita ere noski Nathanek eta Marc Bartrak egin duten partida ikeragarriarengatik. Gerora baina, bigarren zatian, lehen zati bat eta hutseko emaitzarekin amaitu da, Betis gehiago zen zelaian, eta bigarren zatian jada gauzak aldatu egin dira. Batetik, aldaketa bana egin dute bitaldeek. Ricardo Rodríguezek arazoak izan ditu, bere ordez Perro atera da, eta Malo Gusto kendu du eta Rhys James atera. Ricardo Rodríguezen partida ona izan da, egia da bere egal horretan Abdek sekulako partida jokatu duela esan dugun bezala, une oro izkin egiten, baloia hartzen zuen bakoitzean ere, itxaron egiten zuen taldekideak ongi kokazitezen, barnek aldera, kanpo aldera, denetik egin du Abdek gola gainera, eta benetan partida handia, eta horren ondorioz Ricardo Rodríguezek behar bada erasoan ez du hainbesteko presentzia izan, baina atzealdean Pedro Netori oso ongi eutsi dio, eta Cole Palmer bertara botatzen zenean ere bikain eutsi du. Beraz, meritu handiko partida Ricardo Rodríguezek min hartu du, eta Perro atera da, eta hor apur bat galdu du Chelseak, ez esango nuke, galdu du Betisek atzealdeko sendotasun hori, eta Malo Gusto kendu du. Malo Gusto izan da, hemen, alako izpirimiri bat edo aterako dugu, Malo Gustokoa izan da, Enzo Mareskak Malo Gusto bera zela iratzea. Esango nuke, erabat galduta ibili dela partidan zehar, Chelsearen baloi irteera horietan zelai erdian sartzen zenean, ia baloi guztia galdu eta une oro taldea konpromezu batean sartzen zuen, Betisek hori ikusi du eta saiatu da behin eta berriz goian presioa egiten, eta askotan gainera eraginkorra izan da, eta Rhys Jamesen sarrerarekin berriz erabat aldatu zaio aurpegia. Ez dudan ulertu nola Enzo Mareskak ez duen Rhys James hasieratik jarri, baina garaiz erreakzionatu du, eta horrekin behintzat lasai egoteko moduan da entrenatzaile italiarra, gainera esperientzia handia erakutsi du zelaian, eta hori nabarmen islatu da. Bigarren zatian Chelsearen nagusitasuna nabarmena izan da. Jada Abde itzali eginda, Isco ere itzali eginda, Antoni itzalita egonda lehen zatian eta bigarrenean ere, ez du presentzia handirik izan, ez du hor barnekalderako jokaldirik egin, apur bat desberdintasuna markatzeko, atzealdea usteko jokaldirik egin gaurkoan Antonik, eta bere presentzia ez da nahikoa izan, ez? Eta 53. minutuan Abdek kendu du, min hartu baitu marrokiarrak eta Jesus Rodríguez atera. Eta hementxe amaitu dira da Betisen erasoak, erabat kamustu zaio erasoa, Abdek esan dugu partida ikeragarria egin duela, Betiseko jokalaririk onena izan da, inolako zalantzari gabe marrokiarra, garai batean orain 2 urte edo hitzetik hortzera ibili zenia une oro Jagoba Arrasateren talde horretan, eta naiz eta Betisen aurten ez duen presentzia handirik eta protagonismo handirik izan, eta aurreko urtean ere ez ligan pixkanaka protagonismo hartzen joan den jokalaria da, eta esango nuke datorren urtean ere Manuel Pellegrinirentzat ezinbesteko jokalari horietako bat izango dela. Hemen jada, esango nuke Chelseak beste ritmoa sartu diola partidari, askoz ere gehiago sartu da Moises Caicedo zelai erdian, eta bera izan da apur bat Chelsearen garuna, ez baloia aurrera eraman duena, apur bat Cole Palmer eta Pedro Neto eta Madueke zabaltzen zituena, Nicolas Jackson naiz eta ez erdik aldetik sartu apur bat ezker eskuine, apur bat Betisen atzealde hori ez nahasteko moduan, eta hortan fin moldatu da. 71. minutuan aldaketa bikoitza egin du, Neto kendu du eta Badiashile kendu egin du, eta Badiashile kendu egin ditu, eta beren ordez Jadon Sancho eta Levi Colwill sartu ditu. Egia esan hemen sisteman ere ez du aldaketarik egin kasu honetan Mareskak, eta Pedro Neto partida eskasa egin du, ez du izkin egin, barnekaldera eta jaurtitzen saiatuen jokaldiak ere etzaizkio bat ere ongi atera, eta azteko moduko partida izan da Pedro Netorena, eta
badia hasiera batean urduri, baina bigarren zatian jada askoz ere erosoago ikusi dugu, batez ere Chelsea protagonismoa hartu duen une horretan hain zuzen ere, eta Colwill eta Sancho atera ditu, eta hauei jada partida aldatu dute. Zergatik, 75. minutuan lehen zatian esan dugu, Cole Palmer ez dela asko agertu, baina bigarren zatian bai behar izan dutenean agertu da, eta hortxe erdikaldetik erdirak eta ipini, Mark Bartrak eta Nathanek sekulako partida egiten ari ziren, baina marka galdu dute, eta ondorioz Enzo Fernandezek banakoa egin du. Hortikan aurrera Chelsea erabat Betis baserriko belarra izan da, eta Chelsea belarra mozteko makina, erabat zapaldu egin ditu, zapaldu erabat moztu egin du euren jokoa erasoan, eta erabat defentsan aritzera inposatu dituzte, eta ondorioz hortikan aurrera berehala etorri da, bigarren gola zuzen ere 70. minutuan, hemen ere nor zen protagonista, lehen zatian ez da gertu, bigarrenean bai, Cole Palmer, Chelsearen izar nagusia Ingalaterrakoa, eta Jacksonek Chelsearen armarriarekin gola egin du, bat eta bikoa zen hain zuzen ere, jada Betisera bat erorita zegoen, bakan bukendu eta Ruibal atera du Pellegrinik, hor Ruibal aurrealdearen erdikalde horretan, bakan buk izan du aukeraren bat edo beste, baina orokorrean beste gainontzeko aurrelariak izan dira gaurkoan protagonismoa izan dutenak nabarmen xamar, eta hortikan aurrera jada Chelsea erabat zapaldu egin du Betis, Jadon Sanchoren presentzia ere nabaritu da, batez ere esango nuke Reece Jamesen sarrera izan dela gako nagusia, hor zelai erdi horretan batez ere baloia ateratzerako garaian malo gustok baino askoz ere jerarkia eta esperientzia gehiago erakutsi baitu. 80. minutuan Jackson kendu eta Desiree Hall atera du, menere ez du inolako aldaketarik egin, Nicolas Jackson gainera min hartu du, partida ona egin du gainera golarekin, lehen zatian apur bat kosta zaio, baina ez da esfortzu faltagatik izan, Betisen atzealdeari ere meritu eman behar baitzaio, eta hain zuzen ere Desiree Hall atera, eta 83. minutuan Jadon Sanchori pasea eman dio hor area barruan zela, eta Ingalaterrako jokalariak ez zuen zorterik izan bere Borussia Dortmundeko bigarren etapa horretan, Unitedera ere lertzera joango zela zirudien, baina ez zuen lortu, eta gaurkoan berriz Chelsearekin konferentzia ligan gola egin, eta berriz ere reibindikatu egin dela esan daiteke. 85. minutuan Joni Cardoso kendu eta Lo Celso atera du, zelai erdi horretan Betisek partida hasieran batez ere jokoa kontrolatu du, baina bigarren zatian erabat joan zaio, eta Moises Caicedo eta Enzo Fernandezen fisikoa gaiendu zaie, eta ondorioz asko sufritu du. Lo Celso eta Altimira atera dira, da bi euskarriak kendu eta apur bat erasokortasunaren alde gehiago egin du. Fornalsek ere ez du partida kaskarra egin, batez ere lehen zatian esan bezala jokoa kontrolatu dute, baina egia da ez dudala fin ikusten postu horretan Pablo Fornals. Eta 88. minutuan Cole Palmer kendu hain zuzen ere, eta giu atera du. Cole Palmer protagonista izan da Chelsea denboraldian zehar, eta urten ere, eta egia esan fitxaketa ikeragarria esaten dugu. Beti ez, Chelsea zenbat diru gastatzen duen, bada hemen behintzat eraginkortasuna eman dizun jokalari batean gastatu duzu dirua, eta horrekin behintzat apur bat lasaitasunez edo izango dira Chelseako mandatari nagusiak. Eta Mark Yu atera da, horixe azken minutua jokatzeko, eta 80. minutuan Moises Caicedo hartu du Enzo Fernandezen pase bat, eta Adrian San Miguel gainditu eta bat eta laukoa ezarri du. Ondorioz Chelsea esan bezala bere 9. UEFako garaikurra jokatu du, Betisek ezin izan du bere lehen final honetan garaipenik eskuratu, eta ondorioz esku utxik iritsiko dira Sevillara. Chelsea berriz pozez zoratzen, eta gainera datorren urtean txapeldunen liga jokatuko dute. Esan bezala Betisek bat, Chelsea 4, Chelsea UEFA Conference Ligako txapeldun.